Nazkatuta zaude? Ez duzu lortzen larrua zala ume batena bezain leuna izatea? Hemen duzu ba esfolianteetan azkena. Pilotari eskua! Eta aztu azalilak eta biziak, efikazia frogatuta! Pilotari eskuak bi edertasun tratamendu kombinatzen ditu, esfoliazioa eta volumen gutxiagotzea. Uau, laranja zala kendu dit tataia bat jaitsi dut! Larrua zala estimulatuko dizu azal berriarekin orbanduz! Oinetako gogortasunentzat ere balio du, akabo betiko joaneteak eta papiloma! Denetik probatu nuen, baita hildako azala jaten duten arraintxoak ere, baina hau, piraina sarda bat baino hobea da. Eskerrik asko pilotari eskua! Lauterdiko txapelketaren pareko emaitzak! Modelo ugari zure beharren arabera! Aurpegian beraz aluze bigarrena modeloa erabiltzen dut. Leunagoa da bere baja luzeari esker. Ba nik nahiago dut titin hirugarrena, Rotaflex efektuarekin. Eta zure mutila edo senarra metrosexuala izatea nahi baduzu, pilotari eskuak depilatu ere egiten du. Zure senarrak ez du gehiago magila gorila emango. Koskobiak ez, favoreze! Koskobiak ez! Ah! I'm sorry!